Arkitektura sariketa bat izango dugu Berbagoi ondorengo minutuetan, izan ere Espainiako Arkitektoen Elkargoen Kontseilu Gorenak ematen duen sari baterako izendatu dute hautagai edo sartu dute hautagaien zerrendan. Hain zuzen ere Aretxabaletako arkitekto Amaia Aranaren lan bat, Mirari Altube, eta gaur gurekin Aretxabaletako berri emailea dakizuen moduan, tira Mirari, izan leike sari irabaztea eta tira, bada zerbait ez da? Bai, alaxe da, ze sari garrantzitsua da. Zeuk esandako moduan, Espainiako Arkitektura Elkargoak emoten dauen sari bada, 185 lan dauz hautagai izen artean, horreitatik Hego Euskal Herriko arkitektuen lanak 14 dira eta Amaia Arana Aretxabaletarrarena da bat. Bera, arkitektua da, Donostian dauka bere bulegua, Amaia Arana arkitektura, ikasketak Donostia eta Sevilla artean egin zituen, eta sarituen artean egon leikien lan hori bat etxea izenekua da. Bat etxea zer dan, etxe bada, etxe partikular bada, Zubi eta Usuan kokatuta dau, Donostiatik oso gertu, eta zein ezaugarri dituen, berak azaldu dozku, eta baita bideoa edo argazki batzuk bialdu bai ikusteko zelako etxea dan. Egurrez eraikitako famili bakarreko etxe bizitza pasiboa da bat etxea. Bi xurialdeko teilatuz osatutako 3 volumenek eta tarteko espazio gardenek osatzen daue eraikina. Kanpotik ikusitza jendeak ulertzeko egurrezko lamaz jasten dauen fatxada eta teilatu batek inguratzen dago eraikina, alero barik, inungo apaingarri barik, eta horrek ematen dutza itxura oso garbi bat, irudi garbi bat, maketa bat izango bazan moduan kasik. Hori lortzia izan da erronka nagusietako bat, estetika hori lortzia. Azkenian erresa emuten dauena arkitekturan askotan oso zailena izaten da. Eta xehetasunen, eraikuntza xehetasunen etengabeko lanketa esker lortu da irudi garbi hortara iristia. 380 metro karratu erabilgarri ditu etxe bizitzak, nahiko handisa da, baina bere forma organikoai esker askoz atseginagoa itzen da, eskala hobia lortzen da. Esan leike material nagusisa egurra izan dela, hori behizen da hasieratik eukidoen irizpide edo premisetako bat. Kasu honetan, egitura eta itxitura osatzen dauen materiala egurra da, egur kontralaminatuzko horma batzuk die, egitura zein itxitura funtzioa daukienak, eta honek ahalbidetzen dau, barnekaldian zutabe barik eta espazio nahikoa handisak eta atseginak lortzia. Horri gehitu bijako, lehen aipatu duten egurrezko lama honekin dagoela bukatuta, bukaera moduan, kanpokaldetik, eta horrek oso itxura berezisa emuten dotza. Eta estilo berezirik jarraitzen du, Mirari, etxe honek? Ikusi dugu irudixetan ez da jasangarritasunaren aldeko autua edo injauela, berak esan duzkunez Passive House irizpidia jarraituta indakua da, Bauhaus korrontiaren baitan sartutako hori da, eta Bauhaus korrontiak hain zuzen edertasunaren eta iraunkortasunaren aldeko autua egiten dau. Hola esan duzku bentza berak, eta berak azalduko duzku beto zer dan eta zer helbururekin indakua dan. Etxebizitza diseinatzerako garaixan, edertasuna edo irudi garbi horren bilaketaz aparte, beste adar garrantzitsu bat egonda hasieratik dela jasangarritasuna. Argi dauken hasieratik etxebizitza hau jasangarria izen bizala, horregatik aukeratu da material nagusi moduan egurra, eta horrez gain indanabe bai da diseinuko fase horretan Alemaniako Passive House Institutuan estandarran irizpideak jarraitzu, eta ez bakarrik jarraitzu. Bukatu danean testak indie eta test guzti horreik
marka oso onakin gainditu die eta horri esker Alemaniako institutuak zertifikatzia lortu dugu. Bauhaus korrontia, Komisio Europearrak proposatutako programa bat da, arkitektura mugimendu bat, 20. mende hasierako Bauhaus korronte famatuan inspiratuta. Bere helburu nagusiak hiri inklusiboagoak, ederragoak eta jasangarriagoak bultzatzea da. Esan leike, gure eraikinak be, helburu horrek jarraitzu ditxula hasieratik. Eta horregatik, hasieratik, etxebizitza jasangarri eta eder bat itxia eukido helburu. Bertan biziko dien pertsonak, zein inguruko pertsonen bizikalitatea hobetzeko asmoz. Mirari, eta Amaia Aranak berak bakarrik egin du etxea? Ez, diseinu arkitektonikoa, interiorismoa eta obra zuzendaritza bereia izan da, bere ardurapean egon dira, baina elkarlanian jardun dau beste arkitektu batekin, Iñaki del Primekin. Hain zuzen be, egur kontuetan aditua da Iñaki del Prim, eta ikusi duen moduan egurra asko sartu dagoenez, bareekin elkarlanera jo dau eta haren babesian ibili da lanian. Etxean diseinua erabakita zauenean, ze material erabiliko ziren, pixkat azal horrek eukiko zauen osagaiak edo materialak zehaztuta zazenean. Puntu horretan, egurran inguruko eraikuntzan esperientzia handisa daukon pertsona batengana jo nintzen, Iñaki del Prim, kasu honetan, eta hortik aurrerako elkarlana proposatu nintzen proiektu aurkeztu, pila bat gustatu jakon eta parte hartzeko oso pozik zagoela esan zuzten, eta hola ingaben hortik aurrera bisok batera egin dugu lana, hasierako ideia hori guztiz garatu arte, eta gero obrako fazia be zuzendaritza bisok batera eraman du. Horrez gain, talde handia egon da etxe honen atzetik. Eta Mirari, dagoeneko bizideino etxe horretan, esan nahi dute, bezeroa gustora geritu da? Bai, bizidia, bertan bizidia dagoeneko, eta bantza oso gustora geratu dira, oso pozik dauz. Bezeroak oso pozik dauz, azkenian hasierako faseetan pentsatzen gauen gauza horrek ez jasangarria izango zala, gutxi kontsumituko zauela, eta gainera egurrak emango zotzala atmosfera eta goxotasun hori dana lortu dugu. Bezeroak, denbora bat hor bizitzen, eta oso pozik dauz. Justu beste egunean hitz egin hauen eurekin, sari honen hautaketa dela eta hori komentatzen zuztien, esate zuzten, hori barruan geratu jat. Amaia, zuek egongo sari honekin posik, baina ni oso posik nahu lehenautik, etxe bizitzak zelan funtzionatzen dauen ikusitza. Horrekin geratzen az, sarisa oso ondo dau eta oso posik gaz sari honen hautaketagatik, baina bezeroak posik egotia modukoik ez dau. Zalantzaria bai, garrantzitsua da, bezero pozik gelditzea, saria etortzea ere bai, seguruenik ez zuelako esperoko, eta tira, hori ere albiste hona dalako. Bai, alaxe da. 3. emungo dia sari honek, eta arkitektuen lanak zabaltzeko, horren zabalkundia egiteko bide garrantzitsua da. Horregaitik pozik dau, Amaia Arana bera bai, baina beretzako, berak esan duzku, importantiena bezerua pozik egotia dela, eta eraberian proiektuakin bera oso gustora geratu izana. Izan be, prozesu luze bat izan da, beretzako ume bat bere umetxua da proiektu hau. Hain zuzen be, proiektu hau garatzen zebilen bitartian ama izan da, gainera, eta nahikoa lan izan dau, baina aurrera inau eta oso pozik. Sarixan berri, ekainaren 20an jakingo dau, baina ari begira be ez dau. Dagoeneko sari isa lortu dauela uste donik. Oso pozik gauz, emaitza horrekin. Azkenean pentsa sari hau emuten dauela Espainiako arkitektura elkargoen kontseilu nagusiak, eta urteko arkitekturarik onena emuten dotza, horregotia da sekulako postasuna. Oin arte,
komunidade bakoitzeko elkarguak egin ditu hautaketak, eta gero ja maiatzean ospatuko da urrengo fasean epaimahai bat egongo da, eta arkitekto eta pertsona garrantzitsu osatuta, eta horreik aukeratuko daue azkenengo finalistak zeintzuk izango dien. Bai, zaila izango da sarixa eskuratzea, klaro, baiet, hainbeste kalitatezko proiektuen artean, Espainia osoan 180 gaz hautatuta, zaila izango da, baina, oinarte eskuratutakoakin be, ja, posik, Osea, hola gelditzen bagara be, oso posik gazdanak. Bai. Eta etxebizitzak, hautatua izan dabe bai, beste sari batzutarako, 10 sarixak, kasu honetan, egurrezko arkitekturako sari garrantzitsu baten, eta argitalpen batzupe euki ditu. Bai, basik oso posikaz etxe bizitza honek emuten duzkun emaitzekin, eta lehen esan duten moduan bebai, bezeruan feedbackakin. Zorionak Amaiari eta zai egongo gara, ezta? Ekainean jakingo duelako, zer erabakitzen duten arkitekto eminentzia hauek, ezta? Hori da, gu berri honen zain. Oso ondo, mila esker Mirari, hurrengora arte.